pinari gabe. Roland Garcés. Iruña. 55. Orain nago Amaiur ikastolan. Euskaldun berria. Nire lanean nago beti eta lagunekin. Norekin, nire semearekin. Zukaz. Bat ere ez. Ez. Arratsaldeon ikusleok eta ongi etorri Euskal Fitira. Beste behin ere hemen gaituzue nafarrek euskararekin izan dituzten esperientziak zuekin elkarbanatzeko helburuarekin. Gaur gainera saio berezia egingo dugu. Izan ere, abeslari bat izango dugu hemen gurean Euskal Fitin. Nire alboan du Roland Garcés, arratsaldeon. Kaixo. Bueno, lehenik eta behin ongi etorri Euskal Fitira eta hasteko aurkeztu guzu zure burua. Bueno, Roland Garcés naiz, Iruñakoa naiz, eta, bueno, nik orain nago hemen ze, bueno, diska bat kaleratu dut, oso konten nago, nik uste dut izugarri diska dela, eta, bueno, ni animatu naiz egiteko diska bat euskaraz. Euskaraz eta hainbat kanta ere erdaraz, baina batez ere euskaraz. Niretza da aspaldi erronka bat eta bueno, nik uste oso ongi geratu dela. Gainera, zuzenean entzuteko aukerara izango duzu, desiatzen gaude diska hortako abestia zuzenean entzuteko. Gero joko dugu, bueno, 2 edo 3 kanta, nahi duzuena. Primeran, gaur orduan emanaldi eta guzti izango gara. Bueno, elkarrizketarekin hasteko Iruñakoa zaitugu, bertan betidani bizitu izan zara bertan, Iruñan hazia zara? Bai, ni betidanik bizi naiz hemen, eta ni jaio nintzen Txantrean, eta gero Arrosadian, 20 piko urte gero, ja badaramatza 15 urte Aldezarrean. Hala ere, bizi naiz Iruñan, baina asko bidaiatu dut, hori da ia musika ez aparte gehien gustatzen dudana. Orduan, mundu osoa ez, baina asko ezagutu. Asko gustatzen zaizu. Euskararekin hasi nahiko nuke, zu euskaldun berria zara, eta galdetu nahi nizuke nola izan zen ikasketa prozesu hori, noiz animatu zinen euskaraz ikastera? Ni ikasi nuen txikitan eskola nazional batean, ni ikasi nuen Arrosadian Jose Bilan. Baina ondoan dago orain dena Goalde, lehen deitzen zen Fuerte Principen ikastola. Eta ez dakit nola, baina ni 18 urterekin nire auzoan, zegoen horra ekan, eta ez dakit ligatzeko edo ongi pasatzeko ez dakit, sartu nintzen ikastera. Eta, egia esan hortik aurrera ja maite egin nuen euskara. Gero jarraitu nuen Nafar gobernuan, Sandu Zelaien bazegoela euskaltegi bat, eta gero zen Zubiarte, Uharten, eta gero Ikan. Baina, ni heldua izan da, ikasi nuen euskara, dakidana. Ze bakizu, euskara edo zein hizkuntzarekin hizkuntza bat ikaste prozesu luzea da, amaigabea esan genezake. Euskaraz da inoiz amaitzen. Eta deigarria egin zait, euskaldun berria izan eta euskaraz abestera animatu zara, zure diskan abestien gehiengoa euskaraz dira. Nik jo egin dute hainbat taldeetan, hemen Iruñan, eta jarraitzen du jotzen rock and rollak. Baina izan ere gustu egin dute euskara musika, Laboa noski, adibidez, eta betidanik izan da niretzat proiektu bat. Lagun batek pasa egin zian letra bat, gero deitzen dena Oinutzik, eta hartu nintzen oso ongi moldatzen ziren silabak, luzatzeko edo musteko silabak, nire egindako musikarekin. Orduan hasi nintzen bilatzen letrak euskaraz, eta lortu nituen 6 letra lagunenak edo ez ezagunak, ze gero
beste lagun batek esan zidan bazegoela web horri bat ditzen dena armiarma.eus. Bai. Hor badago bilduma bat, aspalditik poesiak eta handik ere nik uste dut bizpahiru kanta lortu nituen. Oinuntzik zoaziezean lagunik gabeko mundura, hanriz betetako autuetan, josi ez duzun honradura. Dardaraz pasatzen da, nor bezarkatuko esperoan, sugarrez beterinko gauak, ez ezagun baten alboan. Galdoekin alzara neskan, non ote duzu buruan, nork eskainiko dizu berriz erreginen gazteluan. Zeren bila zabiltzan guztiz galdurik zentzua, astu itzazua metzeroak, da ordainik gabeko sexuan. Inoiz baino betiagoa ikusten zaizun kanpotik, hortz beteriz duzu ahoa, barrua lahastos osorik. Galdoekin alzara neska, non ote duzu buruan, nork eskainiko dizu berriz erreginen gazteluan. Ez alzara hartuko bizitzak duen zentzua, ez da errotak akabatzea, zalduneroko intadua. Galdoekin alzara neska, non ote duzu buruan, nork eskainiko dizu berriz erreginen gaztelua. Galdoekin alzara neska, non ote duzu buruan, nork eskainiko dizu berriz erreginen gaztelua. Mendia. Rock and rolla, bluesa, folka, bai, gitarra, asko. Orain nago irakurtzen Manrike, eta aquí nola esan, Manrike azken liburua, musikari buruz. Azken filma orain nago telesaile batekin nola deitzen dela Mejor llama Saul, Better Call Saul. Mendia, txirrindularitza,
Bai. Grezia. Eta orain, galdera orokor bat egin nahi nizuke, nola ikusten duzu euskal musika? Ze balorazio egiten duzu? Bueno, nik uste du oso ezberdina dela. Denetari dago. Estilo guztietan dagoela esan guztietan, egun euskaraz. Claro, nik uste du dagoela barneratuta batez ere gazten munduan, orduan nik uste du gaineragoa dela, gu puntalak, hor berritxarrak noski, zehamaiz eta erreferentez eta bueno, bitxia dela ze nik uste dut Euskal Herritik aparte euskera ez da ikusten lehen bezalakoa ze ja, bueno, adibidez berritxarra edonon jotzen aldu, Barcelona, Madrilen, eta nik uste du izan dela puntal bat besteek edo besteok sartzeko mundu horretan. Nik uste du... Duela gutxi entzun dut Izaro bera ere Mexikon dela bere biran, eta bai, egia da, gero eta euskal abeslari gehiago ari dira euskal lehen batzuen komponente bat nik uste duela apaldu dela doa. Eta etorkizunera begira ere, ikorra zara? Musikaz edo... Euskal musikaz. Euskal musikaz, noski. Nik uste du, nire kasuan adibidez, ez daki besteen kasuan, nik uste du disko honetan lortu dena da Mikel Laboa beti da referentea niretzat, eta berak egiten zuen estiloa beti ikusten nuen tensioa eta indarra zuela, naiz eta apala edo lasai izan, nik uste du bazuela indarra osoz. Orduan hori da lortu nahi nuena. Bueno, entzungo duzu, gero. Hori da. Iruñara berriro salto eginez, zuk, aipatu didazu, atzerrian asko ibili zarela, baina betidanik Iruñan bizitu zara, zer duzu gustokoen Iruñatik? Bueno, ni oso hemengoa naiz, Alde Zaharrean bizi naiz eta pila bat disfrutatzen dut ateratzea Alde Zaharrean zeo. Orain bakizu azkeneko udaletxea, adoletxeko proiektuekin ere ez dago kotxerik, edo ez dago hainbeste kotxerik, orduan nolabait bihurtu da herri txiko batean. Elkar ezagutzen gara bizikideok eta, bueno... Giro polita sortzen da oso polita, oso erabat berresturatu dago eta nik uste ongi dagoela. Hori bai, nik uste ni ezagutu nuen Alde Zaharra espaldetik, eta galdu dela zegoen giroa, giro makarra hori, edo Bastearrean ibiltzen zen giro hori, galdu dela. Eta, bizkat orain da zabalagoa, ez dakit mundu... Irekiagoa, mundu honetan, hori, egokitu da. Orduan, esango banizu Iruñari zer falta zaion, edo gabeziaren bat edo, igual hori aipatuko zenidake alde makarra hori galdu dela? Bai, nik uste du lehen bat zegoen mugimendu ez dakit, gazteen artean edo, jendea, ikusten dugu hor marabillas gaztetxearekin, zer dagoen. Eta bada, baina ez da lehen bezala, nik uste du, adinarekin ikusten duzun gauzak erabat aldatu direla. Baina tabernak daude, nik uste du modernagoak, snob edo pijoagoak, eta oso gutxitan ikusten dira xarma hori. Ez da hainbeste ikusten. Batzuk bai, baina oso gutxitan. Gutxiago, ez da? Iruña alde batera utziko dugu orain, eta zure musikara berriro itzuli nahiko nuke. Nola definituko zenuk zuk zure estiloa? Diska honetan badago hainbat estiloak blues, folk, eta nik uste du dela musika lasaia, baina esan dizun bezala lortzen dela tensioa, indarra. Gero izan badu punto
ezberdina ze nik grabatu egin dut loop pedal batekin eta bueno, kapa horiek, kapa horren gainean montatzen du kanta eta soinu ezberdin bat. Eta bueno, samintasunaren bide beltzetik Artela gozo baten barruan bizin garela ohartu baitzara Leurik zaude espalditik baina sentitzearen beharra gastoratzen zaitu Itotxe erzaudetik penaronean morru zertzik ez dagoen itxaso hilean Lamien kantu ederra gidari Irterarik gabeko zabiltze zuloan Eusten diozu indarrez goiari Askatasun dantza ginen duzu berriz Barneko juak lausotzen zaiatuz Esirin gabeko bizi berri bat sortu Zegorin gabeko egaldian Joder, txiste. Ez que, bueno, ni nago beti nire semearekin eta da oso umendako txistea, orduan berak kontatu zidan. Bazen tipo hain txikia ikusi zuen kanika bat, montatu zen gora eta esan zuen mundua nirea da! Ona etortzea eta aurkeztea zer dagoen hemen. Batzuk esaten dute hondartza, nik ez dut bota falta, baina agian kontzertu gehiago, kultural mundu pixka zabaltzeko. Ni asko gustoko dut joatea Redin esparruan edo tokian eta Navarreian egon,
bokata bat hartzen. Ni biziko nintzake adibidez Nueva Yorken. Gitarra noski eta familia. Asko dauzkat, orduan, ekatu, orain ez dakiz esan. Jode. Hilda dago, baina laboa adibidez. Nahiko nuke, hemen diska daukat eskuetan, Roland and Loop, eta nahiko nuke hori looparen aipatu duzu, baina ni bezalakoak ez garenak musikan hain jantziak edo, azaldi guzu xehetasunekin zer den loop? Konektatzen da loop pedal, gero ikusiko duzu eta pedal txiki bat eta grabatzen duzu nahi duzuna. Edo perkusioa egiten, batzuk erabiltzen dute ahotsak edo perkusioak, nire perkusioak edo melodiak, harmoniak egiten ditut loop horrekin. Grabatzen du eta horren gainean montatzen duzu kanta. Hori zure musikaren bereizgarrietako bat dela esan dezake orduan, ezta? Eta gero hemen ikusten dut, 9 abestik osatzen dutela, horietatik okerrez banago 6 euskaraz. Zer aurkituko du diska hau erosten duenak? Badago estilo ezberdinak, nik uste letrak oso ongi zaindutak edo daudela, nola esango zenuke, zaindutak edo... Bai, ondo zainduak daudela, kontuan hartua, bai. Hori galdetu nahi nizun baita, letrak sortzean zertan inspiratzen zara, letrak zuk egiten dituzu? Letrak gai ezberdinak daude, adibidez askatasuna, askatasuna, barneko askatasuna. Batzuk daude ere, hori askatasuna hitz egiten dira, baina askatasun horiek gian kolektiboagoa izan daiteke ere. Baina nik bidatu dut izateko barneko askatasuna, beldurrak gainditzeko motivazioak, izan ere badaude gaua edo Gato Blues hitz egiten du historia gaueko historiak. Azalean ere ikusi dezakegu hori da, Gato Blues hori da. Gato Blues. Mesfidantzaz edo begira dagoen katu hori. Oso ongi, eta kontzertuak ere pentsatzen dut emango dituzula, ezta? Bai. Orain baitut hainbat kontzertu, gero Durango azokan erakutsiko dugu. Eta ezin dira esan ze oraingoz ez daude onarturik, baina hemen Iruña baitut beste 3 kontzertu. Adi egongo gara orduan. Oso ongi. Jarraituko dugu. Oso ongi. Erreferente moduan, Mikel Laboa aipatu duzu behin da berriz, baduzu besteren bat? Bai, nik entzuten dudanak normalen dira kanpoko, Amerikako musika edo, nik referenta ditu Leonard Cohen, Nick Cave eta Howe Gelb, holako jendea. Eta azken galdera moduan, etorkizunera begira, ze asmo dituzu, musikarekin jarraitzea gustatuko litzaizuke, baduzu ametsen bat hor bete nahi duzuna? Hemen ikusten duzuen bezala, CD-a atera du Gor diskak. Bai, ikusten dezakegu, bai. Diskaetxeak. Oso kontenago eta eskertzen diet pila eman didate aukera pizkat zabaltzeko nire musika eta haiek distribuzioa egingo du. Orduan ez dakit nola doa nire musika, ez dakit. Baina prest nago edo zein tokitan jotzeko, orduan ez dakit etorkizuna hor dago. Oso ongi Roland, mila esker hemen izateagatik eta zorte on. Eskerrik asko. Zun kontraesanen izpiluan Itaz denan dakizu eta ez nauzu ezagutzen Hemen lonoeak bihur daitezken katen
Inork ez du inoiz, inork ez du inoiz irabazten, inork ez du inoiz irabazten, inork ez du inoiz, inork ez du inoiz irabazten, inork ez du inoiz irabazten. Hemen non zunta biok lagunak baino ez garen, eta zuganako dezioak lertzen hauen. Hemen non besteak hiltzea erraza den, eta buruaz beste egitean bihurtzen da tabu. Inork ez du inoiz, inork ez du inoiz irabazten, inork ez du inoiz irabazten, inork ez du inoiz, inork ez du inoiz irabazten, inork ez du inoiz irabazten. Inork ez du inoiz, inork ez du inoiz irabazten, inork ez du inoiz irabazten, inork ez du inoiz, inork ez du inoiz irabazten, inork ez du inoiz irabazten. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.